mar lo que sirve es partir el bacalao. Gabon deizuela ongi etorriak apirilaren 22. honetara desiatzen, bat baina gehiago ziur ez dugu ahaztuko, baina Euskal Lurralde populatueneko hauteskundeak ospatu berri direla. Ospatu, burutu, bete, bat baina gehiago akaso bixamonarekin? Baina lerroburuetara etorri da badakizu informazio zerbitzuaren karietara datorrela kolpez kolpe antenatik at. Eusko Alderdi Jeltzalea garaile ala ikusi dugu, Sabin Etxean, azken orduotan, lerroburuetan ala segituko dugu ikusten, zehatz mehatz esango dizuegu, Eusko Alderdi Jeltzalea lehen indarra dela Euskal Herrian, Araban, Gipuzkoan, Nafarroan, Nafarroa berean, Lapurdin eta Zuberoan izan ez. Euskal gizarteak niri gaurkoan eman dit oparirik eta onena. Mila esker, benetan, mila esker. Andonik esaten zuen bezala, Euskal gizartea Euskari plurala da eta bihartik aurrera denontzako egin beharko dugu gobernu berria. Itzelezko emaitzak atera ditu. Itzela da izan dugun hazkundea. Inork gutxik imaginatuko luke orain dela 4 urte gaur hemen egongo ginatekenik. Ia 1.000 bozka egin du gora ezkerreko soberanismoa. Ene bada nondik hasi, nondik helduko ote diogu zenbat lerroburu, zenbat titular, zenbat editorial, zenbat iritzi, sare sozialetan hainbat eta hainbat gauza iruzkin ugari irakurri ahal izan ditugu eta zorigaitzeko albistea bai eskuin muturrak lortu duela ordezkaritza Gasteizko ganberan. Inoiz baina subiranistagoa izango ote da ganbera hori bestalde? Tira, jauzi historikoa da, ezker independentistak eman duena Euskal Herria Bilduren emaitza bikainekin, 350.000 bozka ez dira, ez edonolakoak, badira herriak 100% Euskal Herria Bilduri bozka eman diotenak, eta beste hainbat toki datu esanguratsuak mahai gainean utzi dituztenak. Nota hartzen hasiko omen dira, Eusko Alderdi Jeltzaleko buruzagiak hori entzun genuen Andoni Ortuzarri Bart Sabin Etxean, baina ikusteke zer gertatuko den. Argi dagoena da, beralakoan heldu nahi izan diola aginten makilari Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak ez du helduko duela, izan ere, Eneko Anduezak emaitza onak eskuratu ditu eta akaso ez da ez konformatuko azken garaietako karpeta gutxi batzurekin. Garai berria zalantzarik gabe, eta ikusteke Gasteizko ganbera honen lehen urratsak ere nondik joango diren. Eusko Alderdi Jeltzaleak garailetzat aurkeztu du bere burua edonola ere, baina tarikoan aipatu dizuegu, Euskal Herrian ez da lehen indarra bozka guztiak edonola aintzat hartuta
behintzat. Gauzak honela, zer gehiago, nondik hasi, nondik buka, argi daukaguna da, Espainialdean nola ari ote dira guzti hau jarraitzen, ze ez da gauza bera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako biztanleok, Nafarrek, Ipar Euskal Herrikoek nola azter ditzaketen, edota Madrilen zenolako sumindura eragin dezakeen ezker independentistak Euskal Herria Bilduk izugarrizko emaitzak jasotzea. Realmente lo de ayer no nos consuela ni el Bernabéu. Eta beraz, Barça azpian hartze hori ez da nahiko, asteburu honetan albiste txarregiak izan dituztelako, nola leike baten bat irakurri diogu, ez daitezela urduri jarri. Euskaldunok, Katalanok, Galiziarrok, ez dugula Espainiatik alde egin nahi. Espainiak Euskal Herritik, Kataluniatik eta Galiziatik alde egitea nahi dugula. Tira, benetan, interesgarri daude sare sozialak, aktualitatea, kazetariok ere egin batean leher eginda gaude, baina gaurko gau honetan zin dagizuegu, ukitu azidoari muzin egin gabe, analisiari tarte egingo diogula. Estamos en un proceso revolucionario, cuyo fin es la liquidación del régimen constitucional de España y del Estado español, el régimen constitucional del 78, que se basa en la soberanía del pueblo español, la soberanía nacional, no popular. Andonik esaten zuen bezala, Euskal gizartea, Euskari plurala da, eta bihartik aurrera, denontzako egin beharko dugu gobernu berria. Para gobernar lo que sirve es partir el bacalao. Eta tentazio hori ezin izan diogu eutxi, noski ezetz, Negu Horriaken ustelkerian disko hartan Felipe Gonzalezen ahotsa ere entzuten da, gobernatzeko, bakailoa zatitzeko boterea edo ahalmena eduki behar dela. Ene bada, zer garai ote datorkigun analisirako tartea 11 minututan zaila da bart gertatutakoa aztertzea, baina lerroburu nagusiak ez dakit errepasatzen, analisiare egin duzu, gaur irakurri izan dugun bezalaxe, Maider Galardi Gabon, ez dakit, nondik has gaitezke. Asteko eta behin akaso mapa irauli egin dela, edota hegemoniak galdu egin duela Eusko Alderdi Jeltzaleak, hori zen, jeltzalen beldurra eta gutxigatik mantendu egin duten, gobernagarritasunaren giltza nolabait eskuetan estu heldu dute, baina ez dute zinondik inora, egoera bat ere erosoa Gasteizko parlamentu eraberritu horretan. Ba ez, Gabon, izan da, nik uste dut irudiz behintzat eta gaur ikusi ditugune argazkiek adierazten dute zuk esaten zenuen maparen iraulketa edo, ez bakarrik azkenean nola geratu den legebiltzarra, ez, 27-ko berdinketa horrekin baizik eta, bueno, ba, 3 lurraldeetatik bitan EH Bildu irabazi duelako. Egia da, bueno, ikusi behar dela, hauteskundearen arabera ematen diala aldaketa batzuk, ez, nire lasartekoa naiz eta udalean Alderdi Sozialistak irabazten du, baina atzo nabarmen EH Bildu irabazten zuen, beraz, boto dual hori ematen da herri batzuetan edonola ere, argazkiak badu bere indarra, ezakit EH Bildu nahiko lukena bezain beste, atzoko iritzi artikuluan analizian gaur argitaratutakoan esaten nulako, bestelako alitzatekela beste erabateko berdinketa bat, hau da, botoetan EAJak irabaziko alu, baina eserlekuetan EH Bilduk irabaziko alu, ez? Horre emango lioke posizio bat lehendakaritza legitimoarena edo herriak hautatutako lehen zerrendarena eta uste oposizioan egongo balitz ere oposizio toki hori askoz ere erosoagoa eta askoz ere baliagarriagoa izango litzatekeela EH Bildurentzat eta EH Bildu marka bezala jartzeko. Orain, enpate batean daude eta egia da, hori pentsa ezina zela orain dela urte batzuk eta badirudiela edo demostratu dela EAJak ez duela agintea edukiko, betirako, ez? Aukera hori mahai gainean jarri da
edo nola ere, 4 urte hauetan, eta hor, jakina, EAJ-rentzako lau eserleku galtzeak eragina edukiko du, ez dalako bakarrik lau, ojo, osea, enbatari eutxi egin diola esango nuke, bueno, beranzko joera hori nabaria zala, eta nabari izaten ari dela, eta alaren 4 galdu ditula, badakizu ez da holako kriston katastrofea. Orduan, oin ikusi beharko da, berdinketa hortan batzuk eta besteak zetoki hartuko duten, zen ikuste eta Alderdi Sozialistak errexez diola jarriko EAJ-ari ere. Ez, eta deigarriak egin zaizkigun hainbat gertaera edo behintzat datuei dagokienean, besteak beste, azen olako matraka eman duten, azken egunetan besteak beste Gipuzkoan Bilduk gobernua eskuartean izan zuenean zein gaizki egin zuen, hondakinen kudeak eta bera ere berriz ere atera da, esan dezagun oroimen historikoaren kutsatilatik, deigarria egin zaigu parte hartzeak gora egin duela Gipuzkoan eta Euzko Alderdi Jeltzaleak nolabait behera. Danbatekoa aztertzen hasita, pentsatzen dugu Sabinetxean izango dutela lanik atzo bertan ordezkariei Andoni Ortuzarberari entzuten geniolako mezua jasotzen zutela. Mezua jaso ez zentzutan, baina izan daiteke eskuinerago jotzea Euzko Alderdi Jeltzaleak abentura demokrazia zale edo erabakitze eskubidearen biderik ez hartzea eta eskuinerago jotzea, ala aldiz ez dakit beste bide batzuk hartzea dota abertzaletasunari, erdialde horri, toki gehiago emateko? Babitu, nien nintzateke atrabituko orainik esatea ze bide hartuko du, ze susmoa daukat Alderdi Sozialistek, gobernu koalizioa osatuko dutela gutxo gora bera argi dago, baina ikusiko da ere sozialistek ze sailburutza eskatzen dituzten, eta posible da balor sozialeko, ezakitez, justizia, berdintasun eta politika sozialen sailburutza eskatza esate baterako, posible da agian nolabait esatea, benga, bagoa zenarekin eta sozialistek eskatzea osasungintzarena, imaginatu, posible da orain arte zituzen bezala etxe bizitza eta lan eremuak eskatzea, nik uste alor sozialari dagokionez hor sozialistek azpimarra egingo dutela beharrezkoa direla haiek ezker politikak egiteko. Orduan, ikusita, Pradalesen perfila esango nuke, baduela abertzaletasun hori mantendu nahi izateatik eta autogobernua eta bar, baina gero politika neoliberalak egiten saiatuko dela eta hor oreka bat topatu beharko duela Alderdi Sozialistarekin ezakite. Entzun dugu EH Bildu esaten inoizko parlamentua abertzalena dela eta inoizko ezkertiarrena dela eta horregatik nahi zuela herri itun bat, uste EAJak baliatuko dula formula hori, baina bere nahierara. Hau da, abertzale bai, baina Pradales ikusita nondik datorren ere, azpiegiturako diputazio alorretik azpiegiturak, eta nik uste horri ikusi dezakegula EAJ nahiko neoliberal bat. Eta hain zuzen ere, irudiotan ikusi ahal izan duzue, gaur ere hainbatek egin ditu. Ramon Solak esate baterako nolaiteko perfil garatu bat ere ekarri du, Josu Jon Imazengandik gertuago egon daiteken lehendakaria izan genezakeela, aurrekariak Bizkaiko Foru Aldundian aintzat hartzekoak badituelako Pradales jaunak. Edo nola ere, degarri egin zaigu baita ere, ez dola inork zalantzan jarri, Euzko Alderdi Jeltzaleari dagokiola ginten makila eta gobernagarritasunerako negoziak eta horiek hastea, ez dugu ahaztuko boto aldea, oso txikia izan dela, 30.000 botoz ari garela, eta gustatu zaigu, sare sozialetan ere, baten batek datu alderak eta segituan atera duela, ezta? Euzko Alderdi Jeltzalearen eta Euskal Herria Bilduren artean halako tarte txikia, eta non eta injustu Bilbo Handian kointziditzen duen tarte berbera, ezta? Bilbo Handian, aintzat hartuta, zenbat mila eta mila bizi diren, tartea oso txikia izan dela esan genezake, pixka bat gaiztotuta, Euzko Alderdi Jeltzalearen hauteskunde kutxunak direla, ahaztu gabe, autonomiko hauek, hau da,
boto onenak, emaitza onenak orain izan beharko lituzketela, ez dakit, ze ate mota zabaltzen duen honek? A ber, berez bai, beraien hauteskunde fetitxeak edo dira, baina pentsatzekoa zen beraka da, esan ez da izan behar analistena ikusteko EH Bildu goranzko joera bazuen bezala ez, eta horiek boladak izaten dira, edo ziklo politikoak izaten dira, EAJ berantzko joera batean badagoela, Espainiko horietan 100.000 botora geratu zen ez dakit nola izan zen, baina badakit 100.000 botoren galera edukizuela EAJak, eta 100.000 boto, oin hitz egiten ari gara 28.000 boto ez, eta ez da ezer, ez da. Beraz, pentsa ze berantzko joera edukitzen ari dan, eta hala ere hori da kontua, boto gutxi batzuengatik, eta gainera kalkuluak eginda ez, boto horietatik 85 ezakitzen baden Bilbon bertan ditu, EAJ izan da botoetan garaile. Horrek, EH Bilduri zer pentsa eman beharko lioke, batetik ikusteko Bizkaian eta Bilbon zehazki nola zabaldu daitekeen, edo ikusteko beste herrialdeetan zenbaterainoko apostua egiten segi dezakeen, zuk esan bezala Bilbon bertan jende asko bizi delako, eta gian Araba osoan gutxika zure eremu soziala zabaltzen jun baino, ikusiko dute ea Bizkaian indar berezi bat egitea zenbateko errenta ematen dien. Eta zeinen interesgarria gainera, ekuazio politikoak behatzen hasita, Eusko Alderdi Jeltzaleak nolatan ez duen dialogo hori zabaldu, bigarren indarrarekin, ez da? Deigarria zaigu, akaso ohituta gaude, badirudi, fede kontua edota kontu erlijiosoak ere badirela, baina deigarria da, nolatan alderdi sozialistarekin. Ezkerreko haute da Eusko Alderdi Jeltzalea tira. Euskal Herriaren historiaren bagajeen ondorio ere izango da, gara interesgarriak zalantzari gabe. Gainera torri zego denbora, Maider, edo nola ere galdetu nahi nizuke. Ezker Konfederalaren ordezkaritza, esango dugu ez dela izan, nahi bezalakoa, albo kalteak gainera zuzenekoak, hautagai emakumezkoak, zerrenda buru ziren horiek, kanpo geratu direla, eta Aitor Esteban bera ere ikusi dugu. Eusko Alderdi Jeltzaleak halako postasunerako ezakit arrazoiak baute zituzten, baina Pablo Iglesiasi zuzenean emana izan diogurra sare sozialetan, esan ez bezala, gure bila zentozteten eta begira zer lortu duzuen kanpo geratuta. Nola irakurtzen dugu Ezker Konfederalaren hankasartzea izan da, Sumar eta Elkarrekin Podemos ez elkarrekin aurkeztea, edota bazetorren dan bateko hau. A ber, nik uste berantzko joera argia izaten ari zela, eta gero kasu honetan bai, eragina izan dula ez zaigu gustatzen Madriletik begiratzea gure lurraldeetanko joko politikoa, baina kasu honetan etorri den ikan-mika baten ondorio izan dela hemen Sumar eta Podemos esate baterako ez Sumar eta Podemos banatuta aurkeztea, eta egon dira beste kalkulu batzuk esaten zutena, elkarrekin joango balira, 3 gutxienez eduko zituzela, edo nola ere, 3 galduko lituzkete, beraz berantzko joera nabarmena zen. Hala ere, honek erakusten du tendentzia bat, nola Ezker Konfederalaren proiektua kontra jartzen den, azkenean Ezker Independentista edo Ezker Subiranistaren proiektuekin, eta hori ikusi da bai Galizian eta baita Euskal Autonomia Erkidegoan ere, ez? Ikusi behar da Katalunian zer gertatuko den, baina Podemosek ja aurreratu du ez dela aurkeztuko. Orduan, nik uste beraiek ere ikusten ari direla, eta baita Espainiko Kongresurako beste inkesta hainbatek diote Sumarri beraka heltzen zaiola, eta gaur da eguna, Ezker Batuak esan duna, Sumar ez dela fronte zabal bat, eta azkenen hauteskundeko koalizio bat dela, eta pentsatu behar dela beste hauteskunde batzuetan ere nola jun, eta europeotara Izquierda Unida marka nola jungo den ere pentsatu behar dutela, beraz, badirudi deskalabroa ez dela bakarrik gurean, baizik eta asko zere zantzu zabalagoak eta marko estatalago batean ulertu behar direla. Halaxe, politikagintzaren kontuak eta komeriak, abenturak eta kalenturak segida emango dioguna, astelenero bezalaxe, plazerra Maider Galardi. Azken galdera bat, halako hauteskundetan, ohituta gaude ohiko hautagaiak
baina kanpainaren azken txanpan Fermin Muguruzak iragarri du bere urteguna izaterekin batera, laster, abenduaren 20an, 40 urteko ibilbidea goraipatzeko, balioan jartzeko eta zentsura guztien gainetik, azken hamarkada hauetan, hain gustuki, hauteskundeotako 1978ko erregimenaren ondotik etorretako Ajurianeko paktuak, gobernu ezberdinak, eta garai horiekin batera bada zenbat disko, zenbat lan, eta zenbat erreferentzia garatu diren, tartean Fermin Muguruza. Galdera trampa baduzu asmorik, abenduaren 20an kontzertura joateko, jarrepenik egingo diozu, nola ikusten duzu kontua? Apuntatu nahi zozketa batera, bertokatzen zaiten, ze gero badakite sarrera garesti egongo direla, ez prezioz, edo bai, baina ez prezioz, baizik eta jende asko junaiko dulako. Ederki, Maider, besterik ez, gaur 8, berriz ere mendai zaitugu, Gabon pasa. Oida, Gabon zuei, agur agur. Se lo quiero dedicar a un compañero que también está siendo víctima de un ataque que se llama Fermín Muguruza. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. ¡Viva tú! Bada, eta badakizu dena guztia bat datorrela Fermin Muguruzaren, ibilbidearen, iragarpen hau abenduaren 20an Bilbo Arenan izango da hori guztia, baina entzun duzue Itziarri Ituño, eta entzun dugu baita ere Albiako lorategi horietan sarri-sarri dantzari zebiltzan atletikeko, Gabarra aurreko parranda horretako jokalariak, Sabinetxe atarian, guztiak bat egiten du herri honetan, ez da kezkatzekoa, neko txikia delako besteak beste, eta tirazgarra luzatuko abenduaren 20an esandakoa. Fermin Muguruzak, 40 urteko ibilbidea, ez da ez nola nahikoa, azken 4 hamarkadatan Euskal Herriaren garapenarekin batera, musikagintzan eta kulturgintzan erreferentzia nola garatu duen, eta lekuko hori ere nola ekarri duen gaur egundaino. ¡Viva tú! Para nuestro único periódico en euskera y para su director, Marcelo Tamendi, que está aquí con nosotros. Nola zaten da Brak euskaraz, when we Brak is better, Brak is better. Ez dakiz zer pasatzen den azken aldi hontan, jende hasi dela dantzatzen zarritan. Zerbait ikusteko adobi falta llerako frekuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 eskatu. Zerbait ikusteko adobi falta llerako frekuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 eskatu. Larun batak kazetari, nola kontatu ez dakinari. Soineko beltza, begiak argi, frente egiten datorrenari. Eta bai, kezkatuta gaunden oso lau korapilo zapia bueltan Itziar azalpenak, eskerrak azalpena heldu dela, Suneren azkena nolabait ulertze aldera. Estribilloak esate, serbileta bat 4 korapilo. Serbileta bat 4 korapilo. Jendiak pentsauko auzora oin da letra honekin, baina, baka anekdota bat atzetikan. Hain dela pare bat urte edo, jonu naiz kolari txapelketa baten soinu proban engola, etorri zitzaiten gizon bat, eta buruan zun serbileta bat
Laukora pila. Eta etorri zitzaidan da esan zean, jo, zuzea trekitilaria dani, bai, jo, ezagutzen zenun Elgeta, lehengo trekitilari bat dani, bueno, bai, bakit zein zan. Jo, barek buruak erretze zituen da, gero trekitisa gainean itxaltze zituen. Gero nintzen, como, jo, zenbat aldatu Panorama ez da. Osa, nabalari ebe, soineko batek edela, nara elegante jatzita. Hene bai, trekitilari guztiak gizonezkoak zian, bideoklipian argazki bat danak gizonezkoak, orain ni trekitisako irakaslea naiz, dazkaten ikasle gehiengoak emakumezkoa dira. Aldaketa dago eta baita ere tradizioa, tradizioa zikintzea, zikindu behar da la tradizioa eta beste ikuspegetik ikusi baita. Hora jakin zenuen tipoa nortzen? Fabi Aston da zen, bai. Aizkolari barrakastatxua oso. Eta zenbat sekretutxo gordetzen dituen bideoklipak berak letraz gainera guri etzegu zer eskapatzen eta beste baterako galdera mai gainean berriz ere. Txitxarroko metxeroak bazuen esanai berezia? Enborretan dago bizitza Servilleta bat lau korapio Servilleta bat lau korapio Servilleta bat lau korapio Ez derdino izpitirik itxarru triki gainean Hernaniko Oialume aretoko irudiak zenituzten horiek joan den astegun honetan Zetaken kontzertu ikusten duzu arrakasta sentimenduz dena ematen Zetakekoak eta bertan bildutakoak zalantzarik gabe. Baina aitzaki honekin, aizue, bagoaz, badakizue, aniztasuna, hizkuntza estatu plurinazionala tira. Atorra, iso, Zetakek bersio berri batean parte hartu duela eta aizue, Valentzia aldera garamatzatela gainera. Entre les meues pors cuideu unes esperances sola a l'habitació. Escric per no oblidar-les i torne a ser aquella que es va cosir dos ales per volar i escapar de ma casa en flames. Porta uns auriculars com si foren salvavides i aprenem les cançons. Aprenc a sobreviure i quan et trobe al parc entre silencis llargs xiulen melodies, tornem a somriure. I cantem les cançons de les nostres vides. Tanquem els ulls i volem sobre encendents a lluir. Eta lagin txiki honekin pixkanaka bagoaz, Xabi Sarriaren azken lan honetan parte hartu duelako Zetakek beste hainbat artistarekin batera, eta aizue badakizue, doinu hauek beti badutela, mezu bat eta barneko hori konpartitzea, garai bereziak dira hauek zalantzari gabe, pandemia osteko gazteriare bada, hori ez dugu ahaztuko, eta bide honetan, sentimendu horiek konpartitze aldera, ikusten duzu gainera, euskeraz, valentzieraz, katalanez zenbat eta zenbat abesti ditugun azken garaiotan, eta horire noski poztekoa badela. Bagoaz, pixkanaka, baina bihar itzultzeko asmo betarekin, badakizu hemen izango duzula egunero, kolpez kolpe antenatikat, informazioa, gertukoa, baina fidagarria, ukitu azidoarekin, badakizu, guri ederki asko gustatzen zegoen bezalaxe, mila esker hor bestaldan izateagatik, gabon pasa, mosen behar.
el cor com bengales, cantant com animals els himnes de l'adolescència. Ens besem en eixe estant que crema València i